Bueno, esan bezala, azken aurreko lehenengo satiaren azken aurreko bideo honetan ikusiko dugu puntuazioak eta nola sartu, nola jarri pantailan. Vale? Horretarako gehitu beharko dugu hemen hierarkian UI atalean agertzen den testu bat, vale? TextMesh Pro deitzen dena. Gehitu aurretik ontxe gehituko dugu, esan behar dizuet, bueno, kasu honetan, eszenan ikusiko ditugu bi elementuak, bai interfaze grafikoa edo UI, User Interface, ingelesez deitzen dena, baita gure munduan, gure eszenan dauden elementuak. Baina, spriteekin gertatzen den bezala, erabiltzailearen interfazeak beste dimentsio batean daude, pixeletan definituta daude. Orduan ikusiko dugu, ba, bueno, beste eskala batean daudela, bale? Besterik gabe. Testua edo, bueno, hor ikuste dituzu, botoiak, irudiak, hainbat gauza gehitu daitezkenak, hori dana kontrolatzeko behar dugu canvas bat, hemen agertzen dena, eta event system bat, baina zuzenean testua TextMesh Pro-rekin sortzen bali magu, izango dugu, bueno, beste dana sortuko da, bale? Ikusten duzu, eskatzen digu importatzea TMP Essentials, esango digu baietz, bale? Importatuko ditu behar ditugun elementu guztiak, bale? Examples eta extract ez ditugu behar, eta hemen ikusten dugu canvas, text, deituko dioguna, bueno, gero aldatuko diogu izena, eta event system agertzen diela, bale? Canvas sakatzen bali magu eta hemengo, ez, eszenan F tekla sakatzen bali magu, hor ikusten duzu, ez? Beste eskala batean gabiltzala. Bai? Beste eskala batean pixeletan dagoelako. Eta hori ikusten duzu testua. Vale. Bueno, hau izango da gure pantailan dena den game atalea joan bali mazatete testu ikusten duzu, ez? Alde batetik daukagu lan mundua, orain arte garatu duguna, eta beste aldetik testua. Vale? Agertzen da, hemen ikusten duzen bezala. Bueno, lehenengo gauza ingo duguna izango da izen aldatu, rename, eta deituko diogu lives text. Vale? Eta beste gauza, urrengo gauza izango da ondo kokatu eta tamaina eta horrelako gauzak. Orduan, erabiltzailearen interfazeak berezitsua dira. Ze lehen esan dugu, ez, edo zein objektu aukeratzen bali magu, daukagula transform bat hemen, osagai bat, baina, kasu honetan ditugu, bueno, beste transform mota berezi bat. Orduan, guk kokatu nahi dugu testu hemen goian, eta orduan definitu behar dugu bere posizio eta bar pixeletan, zabalera eta altu ere pixeletan daude. Eta, bueno, pues horretarako jakinin behar dugu, bueno, definitu behar dugu ze, bueno, gutxi gora bera eskusi egin genezak hartu eta, ez, tekstua, eraman eta kokatu lan gutxi gora bera, bale, egin genezak. Baina bestelan zehaztu nahi bali magu, erabaki behar dugu zein dan anchor, esan nahi du ze testuaren ze pozizioa definitu nahi dugun, eta 0,5, 0,5, jarrita, oza, pivot, barkatu, ankorez, pivot, 0,5, 0,5 dalako da justu erdia, guk goiko izkinarekin egin nahi baldin magu izango da, aukerrez banago, 0 bat, bai? Eta posizioa, esan aldi hagu, gero, zerekiko definitzen dugun, hemen goizkina, ez, pantailaren goiko izkinarekin erekiko definitzen baldin magu, a ber, 0 jartzen magu, bale. Bale, pues justo definitu dut, ez, pivotarekin alderantzi zein dut. 0 eta bat. Bale, 0 eta 0. Bale, 0 eta bat pivota da goiko izkina hau, eta 0-0 jarri dudanez
pantailaren iskina goiko ezkerreko iskinarekiko pues bertan dago. Eta ja, bueno, pues definitu dezaket adibidez 25 markatu. -25 tamaina, osea distantzia goitik 25 pixel uzteko eta jo ke se, pues 100 pixel edo 50 pixel zeratik. Ui, 50. Bai? 50. Okay? Bueno, horrekin ja badaukagu testu bat. Hementxe agertzen da testua, ikusten duzu ez testua ditu hainbat eta hainbat osagai, bale? Guk hemen ideia bat egiteko jarriko bizitzak hiru. Adibidez. Bale? Hau izango da bizitzak bizitzaren informazio jartzeko. Duplikatu dezakegu jartzeko eskore, ez? Score text. Bai? Eta eta bueno, gero jarri dezakegu kasu honetan adibidez erdiarekiko jarriko dugu eta izango diogu isa 0 dela, ¿vale? Jarriko dugu puntuazioa. Bi puntu, hemen jarriko dugu balio handi bat. Precisamente honetarako, bai? Ikusten duzuenez testua txikiegia da. Width aldatu dezakegu eskuz edo bestelan bertan aldatu edo bestelan horrela horrela luzatu, bai? Okay. Orduan, badaukagu baditugu ja gure bi testuak eta orain egin behar duguna da programatu, pues orain arte egin duguna bertan jartzeko. Badaukagu bueno, egingo dugu bide simpleena erabiliz, izango dela, jungo gara gure kodera, eta bizitzak zeine kontrolatzen ditu. Bueno, azkenean gogoratu behar duzuen nun geneuzkan log hauek, bai? Hemen, egin behar duguna da, eguneratu pantailan ikusten dena, bai? Orduan, horretarako, lehenengo jakin behar dugu nun idatzi behar dugun hori. Eta nun erabiliko dugun, hau erratuko dut, ez dugu behar. TextMesh Pro erabiltzen balimagu, esan behar diogu, hau ez da defektuzko Unity-an agertzen, oraindik, agian zuek egiten duzuneako bai, TextMesh STM Pro, barkatu. Bale? Esan behar diogu, erabilin editugula, TextMesh Pro-ko funtzioak. Eta orduan, definituko gu aldagai publiko bat, izango dana, bueno, mota da, hause, ez da besterik, TextMesh Pro GUI Graphical User Interface izango dala Lives Text deituko dugu, bale? Bueltatzen magara interfazera eta juten magara jokalariaren kasu honetan scriptera, bale? Ez dugu gorde, ez? Gorde, bueltatu, eta agertu behar zaigu player controllerren eremu berri bat, segurazki hemen tapatuta daukazue, nire buruarekin, baina hor agertuko da live text. Esleitzeko, zein den jartzen du non, esleitzeko egin behar duena da hierarkiatik hartu, lives, eta horra eraman. Besterik gabe, eta ia berak hartuko du. Okei? Orduan, bueltatzen gara kodera, eta ja, esleituta egongo da, TextMesh Pro hori, eta orduan zuzenean erabili dezakegu. Bale? Egingo dugu, bueno, nahiko lan eskuz. Hemen idatzi beharrean, idatzi dezakegu. Bueno, de hecho, starten idatzi beharko dugu. Lives text puntu. Eta kasu honetan, bueno, set text funtzio daukagu. Dala, idazteko bertan nahi duguna. Eta hementxe jarriko duguna izango da, bari, bizitzak, bi puntu, hau hobeto daiteke, baina, lives. Bale? Eta gauza bera egingo dugu, bueno, ba, zerbait gertatzen denean, ez da, bizitza bat galtzen dugunean. Okei? Besterik gabe.
Asteroid counterrarekin berdin berdin egin dezakegu, vale? Player controller hemen daukagu, TextMesh Pro kopiatuko dugu eta gehituko dugu, de hecho, aukenduko dugu, ya que estamos. Vale? Sortuko dugu aldagai bat, egin dugun bezala, public TextMesh Pro bla bla bla. Hementxe. Kasu honetan score text deituko diogu. Vale? Eta eskorea hasierako, bueno, lehen egin dugun bezala, bai? Jarriko dugu hasieran score text puntu set text puntuazioa bi puntu gehi score eta gauza bera puntuazioa eguneratzen dugunean hemen logarekin, vale? Barkatu, azpigidoi score eta azpigidoi score, vale. Falta zaigun gauza bakarra orduan da Unity-an joten baldin magara gure asteroid counter objektura esleitu behar dio, esan behar diogu zein dan eskorea eguneratu alizateko horko informazioa eta printzipioz play sakatzen baldin bagu eta dena ondo eginda badago, hortxe dauko zue, bai? Mugitu gaitezke, puntuazio igotzen da, bai? Eta bizitza galtze ditugunean bagaltzen du. Eta honekin, badaukagu bideo joko bat. Falta zaigun gauza bakarra da, konpilatzea eta benetan aplikazio bat sortzea eta ez erabiltzea hemen Unity. Baina hori ikusiko dugu urrengo bidea.